egitera, Ilasku zuzara hemen, literatur aditu, zale... Dakiena zuzara, bai, a ber, zer, bai. Baina niri tarteka ere irizin zaizkit eskuartera alako artefaktu batzuk. Duela gutxi jaso dute Arkaizkanoren fakirraren ahotsa, Imanol Artzabalen... Irakurri barik zabiltz fakirraren ahotsa? Baina Imanol Artzabalen historiaren bueltan... Novela zoragarria, bai. Pentsatu dut tankerako zerbait egin ezak lanik ere. Idazle modura diot, Nik ardatz hartu dut... Moduan. Bai. Idazle apal bat, Bai. Noski komiko apala, idazle apala. Nik ardatz hartu nahi dut Pello Reparaz, eta bere historia... Eta batez ere ardatz hartuta, azken diskoan duen kantakera hori... Adalar zuristi... Oso erotikoa. Nobelaren izena izango da... Fakerraren ahotsa. Dadozela gure gonbidatuan, mesedez. Nerea Mikel, Markel Ander jare ekain. Hori esan nahi nuen, daukat izenburua. Ondo. Novela ja, ezakit. Fakerraren ahotsa, laster, elkar, nera dendetan. Nerea Mikel, zok ondo? Ondo. Ja kronikak prestatzen, ezta? Bai. Fakerraren ahotsa nola izangoa, elkar ez da prestatzen abelia. Zuek ere erreparatu duzu, ezta? Azken diskoan Pello ari da bereziki susurlatu. Zesa nahi dugu, Pello, Fakerraren ahotsarekin. Zuek ondo? Ondo. Lekua ondo hartuta. Behin probatzezula hau hobea da, Nola? Leku hau probatzen duzunean hobea da. Ondo, Nerea, beldur barik orduen. Batzu beldurtzen die, Lehenengo leku horretan. Baduzu beldur bat, lehen aitortu didazuna. Beste guztiei erreparatuta, zer da kontuan Nerea? Gipuzkoar bakarra naizela lehiakideen artetik. Gipuzkoar bakarra da, Erresistentzia gara, gu biok. Bai. Bueno, publikoare bai, gero aipatuko zaituztegu, lasai. Alere. Parkatu, hegemonikoa ezin da izan erresistentzia inoiz. Egia esan, Gipuzkoa beti izan da oso zentrista ere. 175 euro irabazita. Pozik, Mikel? Bueno, gutxinez, zer hartzeko, ez? Kaina pare bat hartzeko, Asmo zehatzik ekarri duzu, Piluarekin egitekoak eta bai, pisua ordaintza, alokairu ordaintza. Alokairua. Hilabete bat. Hilabete bat guztien, bueno, 195 eurokin gutxi. Pisua... Donostin gutxi. Bai, egia esan. Erosketa batzu, bimbo, txorizo apur bat. Bizi Donostian Mikel orain. Bai. Nerea zu? Ni Pasaido Ibanen. Merkexiago. Leku danatan, Leku politiak garestik izaten. Bai, ez da, ondo. Loretxo bat ere bota diogu herriari, ondo dago. Jarraitu dirua irabazten, beraz. Animo, zorte hon. Markel eta Ander, ze moduz gabon? Do, amen. Argazkitxua zer da, muletoa? Esto, ja, bai. Aurratuko da, bai. Zorte hon eman duzu, bai. Hori da, Leizalde ikastolako argazkia, zemat urteakoz, argazkiak? Gutako zagata magos, gota magik, itxugora bera. Hogeita mabi urte, Itxugora bera. Derto, ondo. Baziren kamera, ja. Bai. Zuri baltzien. Errebelantekuek. Markel eta Ander, gogoratuko dugu Bermiotarrak, Bermioko lagunek, baina ja bakoitza bere bide hartuta, Markel Madrilen bizitzen. Fuga de cerebros. Zemat urteia? Madrilen 6 urte. 6 urte, gero ja estatu batuetan harina bai, eta gero harina Madrilen oztabe. Estatu batuetan zehazkin hon? Los Angelesen. Eta? Do, elegante. Urte bin ebazan, da zine munduen, da azkanien... Badagoan, ez da? Lan asko dau, lan pillo. Eta? Zera zungo? Berriz ere? Ni gaitxik esan bazan nahuntzu momentu, maleti hartu da vuelta. Eseiko kapitulo batzuk edo grabatzen. Esan diguzu, etxera bidali zintuen? Bai, karo, esan zen beste bisau mota bat eskatu nauen, eta da justo sartu zen Trump, da burtsu eta zizan hor itxurriz desarratuten. Gure dona. Go home. Markel, you go home. Etxera bidali zintuen? Da, esan da, nabla, agarra, kapora. Bueno, Ander, eta Bermiotik zesta hora esan dugu, bertan lanien familia eta bertan, gizarte zitzaile. Bai. Lanien beste leku baten, lauk izen hau biharrien. Bale. Eta zehazki zein da, lana? Ni nahi ezitzaile dauz adingabiek zentro baten, eta, eureka segoten, euren bizi ize eitzen. Zemat lagun? Mar, amaike, aur dauz... Eta gero, etxera joan eta ezitzen jarraitu behar? Bai, karo, alaba batakot, 6 urtekue, ikusten egongo da. Ondo? Alaine. Ederto. Baina, esaten duguna, Ander, bai, apurtzu eta aurreritzik eta apurtu, eta babes santize behar dela, eta azkenien maitasun asko bai, ezta? Bai, dana da hori. Ander, Markel, ongetorri. Eskerrik asko. Jare eta ekain. Gabon, zer moduz? Gabon, ondo. Ondo. Urduri? Pixka bat, apurba bai. Zuek ere Bizkaitarren klanera batu baizarete? Jare zu? Ni Ondarrutik nator. Ondarrutarra, ekain? Ni Gerniketik. Zoragarri. Ikaskideak? Bai. Ze ikasten? HDG. Hori da, humanitate digital globalak. Humanitate digital globala. Hori da, gutxi asko?
Bueno, a ver. Bueno, biskate humanidade guztik ikutzetxu. Digitala eta globala, bereziki. Baina, gizarte barrikuntzan oinarritute Hori da. biskat. Proiektutan eta. Karrera berri xamarra izango da. Parisi da. Non zabiltzik ikasten? Bilbon Asfabriken. Zorrozaurren. Bueno, bertan baina kanpotik, atzerritik iritsi berritan. Ja, zu izan zara non? Istanbulen. Istanbulen, Erasmusa bertan egiten. Zema demora? Bosti hilabete. Eta? Ondo. Ondo, pistatxo, pastaz, ondo beteta. Bai. Bereziki hori, ez da? Hortik aurrera golik besterik ez dugu probatu. Ripi ondo beteta. Ekain zu berriz? Ni Taiwanen. Taiwanen? Wow! Apurtxoa turruna, bai. Beste bosti hilabete zuk? Bosti abete, bai. Eta? Ze probatu duzu? Pistatxorik ez? Arroz asko, Bai. egunero. Ze ona. Holan fideo ape Fideo bai. batzuk. Eta arroz gehiago eta fideo gehiago. Ondo. Eta tripata? Ja libratuta? Bai, ondo. Oso ondo. Wow, Ze asmorekin gatoz, Jare? Bueno, lehenengo eta behin ondo pasa, tranquil, aldoen guzti emon. Disfrutetan. Bai. Zagen du, no? Esperientzi barri Bai, bat eta... venga, bizitxan danetik aprobabire eta Hori da gozen. arrazoia. Ongi etorri bikote, zortean. Eskerrik asko. Zederra guretza, eta ondo inguratute gotie. Adiedanok, sakua. Iritsi gara, pasa, zer da hau? 100.000! Eta 25 euro! Eta 25, Atzeun da 75, nereak eta Mikelek utzi duten 25. Hori ba. 1.000 euroko langa gaindituta, Lehenengo aldiz, Miluzaren historian 1.000 euro, hau ez da pasatu inoiz. Eta Euskal Telebistan esango nuke, ETV bateko lehiaketa baten, eta guk horri buruz badakigu apurtxu bat, esango nuke. Historia egiteko prest, beraz. Triunfa. Publiko historikoa. Izerritan hau Igual alkontari. Txingudi instituto hau pasoek. Alkontari ez da ona izerritarako. Tentsio unea bizitu. 1.000 eurorekin, ja. Nerea Mikel. Baina jolasera, Zeu gatzeko zarete erantzuten, arrasto dator. Langa oso goian jarrita dukazu, orain arte. Ia gaur gertatzen den, lehenengo taula, lehenengo arrastoa. Bustita aurkituko duzu, adidanok. Euritakoa. Txubaskerue. Baino jantzia. Mendiaren faltan ez da berdina. Piztina. Ondartxia. Arlampa bat. Ja, segi. Beti omen dago. Dago. Dagoenean, bai. Euria. Kobazulue. Belarra. Dago, Ez da malda, baina ia. Aquapark bat. Ai, Ez da malda. Berenganie. Ez da malda, da. Txirrista bat. edo zer aurkitu daiteke bertan. Ez da malda. Zera, falda. Falda. Ez da falda. Mafalda. Salda. Venga! Salda badago, joder! Hirurogei puntu. Jare, kain, ondo, hasi gara. Puntua irabazten. Markel Ander, bigarren taula eta lehenengo arrastoa. Sartzen ikusi gaitu. Telebistak. Amak. Bideokamera. Lehen gertu, Luzeenaren domina darama. Zinema. Metro bat. Erratia. Euskal aktore asko aurkeztu zizkigun. ETB. Bideokaseta. Feliz Linares. Bazenekien. Markel Ander, bero, hitz bat, pista bat. Arralde. Oenkale. Vale. Eski, oso no. Telebista, ETB Goenkale, iritsi gara, vale. Puntu berniara. Arraldetik. Jaretakain, hirugarren tablan lehenengo arrastoak dio, eskutaketan trebeena. Itzala. Xagua. Mamua. Jarri izkilarriren bat, egin kasu. Bai? Pistaipa. Oreña.
Txan, magoa. Zila? Ikustezina. Zenbakien eta izkien topagunea da. Venga, bona da. Batzularriak, ezkutaketan. Jarekain? Mi luze. Adibidez. Ixa. Liburu izan gire? Liburue. Astu egingo zaizu. Algebra. Niri bai. Atxea. Ez? Markel eta Ander. Agendie. Kontu zeini esaten diozun. Sekretua. Lotu? Baina zer da? Lotu sekretu bai, lotu? Letrak larriak, zenbakiak, aztu egingo zaizu. Nerea eta Mikel. Abezedarioa. Markel Ander. Sorpresie? No. Bizikleta askatzeko ere behar duzu maiz. Pasaitza. Oso ondo. Ondo! Kostatzaigu baina berroka puntu. Ondo. Nerea Mikel, veteranoen leku hartu eta markagailua hautxean momentuz, eh? Bai. Zer egingo dugu, horri buelta mateko? Ondo erantzun. Tanak ondo erantzun. Inizio batzuk, azteko, bai? Baita ere. Hartu lekua, mesedez. Markel eta Ander bezalean. Ja ba, demora. Eta hasi. Aginek. Haue. Dracula, vampirue. Bai. Vale. Ondo. Txikitzue, pitufue, ipotxa. Jan, Bai. ume bat jaten, Bai. zer gauza txikitzue. Bai. Iderra, lentejak. Ez. Txikitxue. Bai. Bai. Txikitzue bota, platerera, Sopie. jan, eran, Ez? jan, Zer igiri, jan? lakasito bat. Bero. Txokolatinie. Bero. Txokolatie. Ez. Lakasito, intxorra. Emanem. Fruto sekos, fruto Ez. lehorrak. Ez. Lakasito zan txekue. Beste bat, venga, egin. Zer da biltzen? Karamelue. Umie. Eta? Gozokize. Bai, zein? Suguz. Bueno, hori gero. Bai. Zaldize, agurie lagunduten, gizonari lagunduten, gizon nagusizari lagunduten zaintzaie. Bale. Gizona, vale. Zaintzailea da dineko. Vale, eta zuguze, bai. Ondo, ondo. Da zuguze. Ez, goxokiak, ondo. Vale. Gozokiak ondo. Goxokiak ondo, gominolak, goxokiak. Bai. Bai. Baizan, Nerea eta Mikel ere ados. Ba, ona zen. Nahi zei gominola batzuk? 60 puntu. Ze hona gominolak? Ez. Niretzat mundialak. Galbibera eramaten horrek, ez? Txokolateak eta bai, gominolak zoizaleak. Bai. Batxutan. Bereziki, Ander, baten bat? Ez. Patatak igual, bai. Patatak nahiago, gominolarik onena patata, bai. Markel Ander, hartu lekua bezez. Jarekain bezaldean. Gozo, eh? Berdin jost. Zule logu dara. Hasi. Motorrin, Piraguismo. piraguismo, bai. Bai, zer Zer da? da? Bai. Kanoan. Iraua, bai. Txoixe. Txoria. Moko luzi, okile. Ez. Bero. Pelikanoa. Bero. Hori, Zer? zikoina. Bai. Ondo. Txoixe. Berlea. Ez da txoria, ez da erlea. Moskitoa. Moskitxu pikaten batei, pertsonia pikaten. Ez da upiketen, ez da moskitue. Euli bat molestaten. Bai. Bai, hori bai. Bai. Oso ondo. Oso ondo. Nahiago, 20 euli molestatzen, moskito bat pikatzen baino. Bai. Bai, ez da? Ondo, Jarekain oso ondo, ganoraz erantzuten, Bale, 60 puntu! Etxean, inintzioak eta probatu ditugu. Bueno, Bai. zer. Entrenamentor ematen go. Ia ba. Zozer. Nabaritu da, hori hartu lekua Jarekain, Nerea Mikel bestaldean. Beste iruko baten bila, noski, denbora. Bazen ba? Arrautzak, Kontuz, Zenbatu, hileak, granoak, moskitoak, pekak, Ez. Mikel Hortik. moskitoak, Ez. zorriak, ez. Arkakusoa? Ez, Zer da hori? Joder, Bigarrena. Bigarna.
Kamiseta, gorria, paiasoa. Bai. Sudurra, ze porrotx, pirritx. Porrotx. Vale. Eta mine? Kulturista, gimnasioka irabazlea domina eta domina emailea. Irabazlea, podium... Zertan irabazi? Olimpiar jokoetako irabazlea eta medaia jantzaia. Lehenengo, Eta bestea... Armiarma. Zein? Spiderman. Armiarma bat, venga. Tarantula bat. Bai! Vale. Ondo! Porrotx, mine. Porrotx, bai, mine. Hori asmatut, tarantula ere hilearekin. Ze... Etxean maskota bezala ez dagoa inorrek, ezta? Bada, jende bat, tarantulak etxean eta. Ia ba. Enuken nahi. Oso ondo, 60 puntu, ze ondo! Ba, plazer bat, lehiak idonez inguratute goti, Etxean tarantula bat erogliok. Dako? Seguro. Ez dakit, baina seguro. Zuge bat, igual, boa bat. Txona mota hori da. Boa bat. Boa bat ere bai. Bai. Lekuan hartuta eroglifikoak idazten, bera, Haze irudia, Eta zetazko bata bat. Baita ere. Uf! Ezabatu. Ezabatu. Nerea, Mikel, lehenengo eroglifikoa, denpara. Auto hilarak daude. Bar. Bai. Barikoa. Bar da. Auto hilarak daude. Barrikan. Bar. Bar da. Bale. A ver, ika da. Bai. Barrikan. Barrikan da. Daude. Barrikan daude. Ez dakit. Auto hilara daude. Barrikadan. Piezak horri izan ditugu. Beste guztiak esan ditugu. Bar. Ika dabiltz, non, Durangoko azokan. Ikadan. Barrikadan. Ia bigarrena. Hortxe gara, Nerea Mikel, bigarrena denpora. Non eskutatu da? Panaman. Ez. Pan a. Ez. Panez. Peter. Bai. Ter. A. Teran. Ter. Ter zati a. Ez. Zati ez. Ter be. Bale, ter bai. Zer dau. A. Terrerantz. Terrazpian. Bestera batera. Terrerako. Terreraino. Mikel? Eragiketa askotan ikusi izan dugu. Eta irudimena botata aterpean. Vale, bai. Bai. Terpean dagoa hori. Peter, ter. Behar genuen, Peter Panez, Peter, eta hori terpean. Vale. Ateri, markagailua, punturik ez dugu, banatu? Lepo da. Markel eta Ander. Nordabil barreka orain, eroglio. Gu bereari hasi aurretik, eta orain geuri, berak. Eta boi bihotz. Bai, eta katua, eta bera. Erogli hori ekarko txago atuna purtzu bermioko eolan suabizeteko. Boarentzako. Oso osori jandezan. Latata guzti. Markel eta Ander, lehenengo eroglifikoa denpora. Aplikatu dituzteia da. Ne amarrak. Ne? Ne amarrak. Zer da? Ne kalendaizuek, egutegize. Ez, amar zer da? Fetxa. Bale. Zein? Ne fetxa, ne data. Ne? Ne data. Ne fetxa. Ne amar data. Zer da? Ne amar. Amar zer? Amar egun, ez. Amar zer da? Ie, ez da. Zenbaki. Urria. Urria. Amargarren hilabetea. Vale. Ne eta urriak. Neurriak. Neurriak. Vale. Venga, let's go. Let's go, hori da. Bigarrena, denpora. Noiz izango da azterketa? Faro, aroaza, azaroan. Bale. Elementu okorrik usa ditugu aza eta faroa. Aza, faroan. Efekenduta, aza, azaroan, osondo. Urria ez? Azaroa bai, ondo, berrito bat mutu. Urria ez dugu maite. Gu azarko gara eta... Jaretekain, eroglifikun aurrien zer? Bueno. Ikaratu ez? Ez. Asmatu bai. Turkian, Taiwanen ikasitako guztia aplikatu, orain? A ver. Lehenengoa, denpora. Non egon zara? Abasamortuan. Adunan. Adunan? Basamortu horretan duna hori ikusten dugu. Azketan etorten eroglifikoetara duna hori bebai. Adunan. Bale? Ondo? Bigarrena. Jarekain, denpora. Nongoak dira piperroiek? Dolo... Bizaku. Tolosakoak. Dolosakoak. Ez. Lodosakoak. Bai.
lo dago. Eta, orduen, lo dagoen lodo, eta sakoari sako, deitzen dio Cervantesek eta plurala da. Lo dosa koak. Azakeperrak, Ondo bikote, un puntu. Oso ondo. Eta lodosatik Tolosara, iazki. Oso bai, ondo. ze oian ebidali guzazpiki bat, bera altzotik Tolosara jetxi da, zakit erosketa batzuk egitera, eta batean salgai, honakoa topatu du. Zurtzuloa bere horretan, salgai. Oso ondo. Nahi duzu zurtzulo bat? Ez, kontua gazeleraz irakurtzen den moduan, pendientes denari, zalegia piercing bat edo, euskaraz eskaintzen dutena zurtzuloa norberak hartzen du, eta gero ia ingo dizute... Bai, sudurraiako zurtzilue? Bai, azkenean, bueltan, Tolosan arrazoi. Igual... Ikusten, eskerrik asko, Eskerrik asko. Ondo pentsatuta. Zurtzuloak, ondo. Zabaldu orain zurtzuloak, Irun, txingudi prest. Bai. 1, 2, eta 3. Atxeden hartu ezazu, esku honetan dago zure ondarea. Bai, egin ditugu zurtzuloak ireki eta belarriak tapatu, ez bada, ondo txingudi urrengoan hobeto, Bai, animo. Telebistako erritmoa eta hori dana, Hori ba. Nerea Mikel, erritmoa gu jarriko diogu. Jarri beharko. Eta komodo inomat, aldela. Lehenbiziko eskua, izan edo ez. Zer esan nahi du txizorra hitzak Irun berrin? Zorrak ardoarekin kitatu direla, ardoa mingotxa dagoela, ardoa epela dagoela, edo ardoak gozo puntua duela. Ardoa mingotxa dagoela. Oso ondo. Txarra hori, Txarra. Kortxo bata. Binarreu zeine, Zeta alderena, The Clash. Bai, Mikel. Bai. Ondo. Hau gire gitarra puskatu, Horrera. Nola du izena oinatiko erreka honek? Olaran, arditurri, bazkoin edo basabe. Basabe. Bazkoin. Olaran. Ondo. Ondo, bikote. Batzuk? Nerea Mikel. Donostian, non dago Nestor Basterretxearen bakearen usoa? Anoetan, Zurriolan, Egian edo Antiguan? Zurrolan. Oso ondo. Anoetan zegoela esan nuen behin, Miluzen. Lasai. Eta honedanak zuzentzen. Nik ere behin egin Honek, nuen gidoilari danak zuzentzen, eskerrik asko. Gero lora botatzeko ez, Ezpada, Txatxamatxalina txukaio san urtian, herriatako fradia zarratu ziran. Txatxamatxalina txukaio san urtian, herriatako fradia zarratu ziran. Tirikitena beltza morena. Nerea abesten dau. Nola jarraitzen du, abestiak? Untza bat txokolate gauian, untza bat txokolate arratzian, goizian, eguerdian. Goizian. Untza bat txokolate goizian onena. Eta lehen aipatu ditugu zurtzilloak, Tolosa gainera. Gaur Mikelen bueltan dena, Apa Mikel, txalo bero, Mikeli. Bueno, Mikel urdangarini, barkatu. Bai. Beste Mikel, hemen. Biak ondo. Askatu nahi duzu, Ez, momentuz ez. Ze aktorak betetzen du Valentziagaren amaren papera telesailean? Iñaki Irasortzak, Olatz Beobidek, Clara Badiolak edo Itziar Aizpuruk. Itziar Aizpuru. Oso ondo. Getaz jarra. Jo, ez dut ikusi eta sekulako bai da. Ala diote bai, nik ere ikusteke oraindik. Sí. Horrela. Ando sillan ez bastanen bai, zintruen igon ez don ez teben bai, betelun bai, bianan ezin, etxalarren bai, fustinan nahi. Publiko azoratu. Hauetako ze herri ez du aipatu abestiak Fustinana, Zintroenigo, Arguedas edo Andosilla. Zein ez du aipatu. Nerea Mikel? Arguedas. Ondo. Izan edo ez,
Aberatsei edo itxura emateari buruzko esaldia. Horrekin du lotura. Aurrera? Aurrera. Zer zuten barruan Warholek margotzen zituen poteek? Zopa, babarrunak, dilistak, txitxirioak. Txitxirioak. Sopie. Campbell sopa, oso ondo. Tomato soup. Ge? Da uste dut, intenta ingule, igartu. Gozen? Leku garestietan ezaguna handinaia edo diruduna. Bai? Dakiguga. Ondo! Ondo! Komodina berriora, ikain! Komodin bat, eskuratuta, ia puntutxu batzuk. Lortze ditugun, Markel Lander. Bigarren eskua ezaguna izango da, eta honela dino. Esfortzuaren legeak... Entzun? Eta egainalekoari txonako jendea beratzai, atxingoak katarri bat eta hartu painitu behar eta ari mokuketak entu. Eta pobre jendiai, kastigua, palistia, baina txesuan. Zerritak euskara erabili du, ahotsa puntu euseko Lorea Basurkok. Aia mutriku azkoiti arrasate. Mutriku. Egande. Letra. Bigarren galdera. Hauetatik zein ez da bere herrialdeko hiriburua? Istanbul, Lisboa, Belgrad, Vilnius. Belgrad. Errebotea? Istanbul. Jara erantzuteko gomuz. Onda. Zuma izan zara? Ni Istanbulen. Bai. Eta hiriburua da? Ankara. Ondo. Markel Lander. Ze distantzia egiten da Getaria Zarautz, itxas zeharkaldian 1.850 metro, 2.850 metro, 3.850 metro, 4.850. 2.850. Ni birritan. Benetan? Benetan? Epa. Guau. Nire herritmoa da hori, Guau, alare. Markel Lander. Ondo, Ander. Zenbat aldiz entzun dugu? Itza, 7, 22, 14, 22. Ondo zenbatuak, Ander. Bai, claro. Nola esaten diote purrustada handiari asteasun, brusaloa, garrama, atrimua, bruselea? Bruselea. Errebotea. Garrama. Beste errebote bat. Brusaloa. Ai. D. Markel Lander. Zein da txikonek neguan igotzea lortu zuen mendiaren izena? Katxenjunga, Txoiu, Kabi, Manaslu. Bueno, venga, va. Txoiu. Errotea. Manaslu. Aleginak beti du, saria. M letra. Esfortzuaren legeak. Guk asmatutako esaldi bata. Txikona aipatuta ez da. Jarekaina, askatzen saiatuko sari edo ez? Baurrera, Markel Lander. Nola du izena Dora Salazarren eskultura honek? Ziraunak, zirgariak, sokatiralariak, txikotalariak. Ziraunak. Errotea. Zirgariak. Ondo. Saiatuko zarete? Askatzen? Jarekain? Mendi, igoera, gogorra, amaierakoa, malda, ederra. Amaierakoak. Amaierakoak. Ez. Markel Lander. Aurrera eginda, entzun! Brown-eyed girl, you brown-eyed girl.
Norri izan da, Neil Young, Sting, Van Morrison, Paul McCartney. Neil Young. Ez. Jarekain. Van Morrison. Bai, Belfasteko lehoia. Oh, yeah. Ondo Ander ari zen kontatzen, xalalala, zenbat aldiz esan duen, ezta? Jarekain, beste aukera bat. Saiatuko zaria edo ez? Mendi igoera gogorra, amaitzerakoan malda ederra. Ondo ikusi laukitzuek. Beste galdera bat. Zein menditan dago San Donato Baseliza, Hernion, Urepelen, mandu egin, Beriainen. Vale. Hernio. Errobatea. Beriain. Jarekain. Jaretekain. Askatuko zide? Bai. Mendi igoera gogorra, amaitutakoan salda ederra. Badago? Kostata baina atera du. Ondo! Salda ez, salda. Nahiko amalda izan dugu mendian. Jarekain. Beste komoin baten bila? Bai. Ozen ba, hirugarren eskua. Uste dugunaren kontra. Zenbatetan entzun dugu, think, hitza. Anderrek badaki, 8, 16, 11, 22. 11. 16. Da pink, da. Bai, noski. Urtiek, free. Pentsatu mesedez. Zesan nahi du bide seinale honek, debekatuta zirkulatzea, debekatuta aserre zirkulatzea, ibilgailuek gelditzea debekatuta edo, debekatuta gelditu gabe zirkulatzea. Bai, zu ezarete bai. Debekatuta gelditu gabe zirkulatzea. Hori zer da, debekatuta gelditu gabe zirkulatzea. Zer da hori? Zirkulatu, alegia. Ez geratu. Segi. Karneta orain aterata, gira baimena? Bai, bitxo. Bai, eta, nabaritu da hor teorikoa, Ondo. Zema balio duen gero. Pila bat. Segi. Entzun. Nor da, entzun duguna besaria. Zuhaitzaldien artean denari ez betia, ambiziko naiz zorionean. Elearekin, autoan hau entzunez. Nor da? Lurde Zirion do, Mai Oien Art, Anetxegoien edo Estitxu. Mai Oien Art. Mai Oien Art. Lurde Ziriondo. Ba, Estitxu. Bai. Estitxu, greatest hit. Kikek utzi dugu, kaseta. Bai, Kaserako, seguro. Euskaldun motila. Jarekain. Abestiaren arabera, nongoak dira kaldereroak. Bulgaria, Hungaria, Turkia, Errumania. Bulgaria. Hungaria. Hungariako kaldereroak gara. Ez? Etorririk Behitu ze ondo nerea, eta entzun, Gipuzkoarrak izan da badak izue. Hungariakoak direla kaldereroak. Askatzeko aukera ere bai? Esaldia dinot? Ez, horrenik ez. Zein kirol jokatzen da Eusko Label Winter Series txapelketan? Zesta punta de remontea trinketea padela. Zesta punta. Erto. Ekain, izan gara? Bai, bi Gerniken bertan. Eta zu jokatzen ere bai ez? Ez, baten. Bueno, ba. Gipuzkoako zein herri da Dario de Regoiosek margoturiko hau. Segura, Usurbil, Hondarribia, Hernani. Politxe, Bai. Segura? Usurbil. Hernani. Bidetik paisai hau da. Karreteratik. Horrek soluek eta Hernani da Zondo margotuta, dinot, mima hondiz. Markelander? Askatzeko aukera duzu, Hernani politxe da, Bai. Benetan? Bai, nik uste baietz. Bai, zenean? Barkatu. Presaka dabilenak
Kantuz egin behar kantak. Aukera bat zen, baina... Eskuistu gurea. Jara ekain. Kak badauz. Bai. Zein da Jone Uriaren bigarren abizena? Albizu, Albizuri, Arrizabalaga edo Agirrezabala? Jone Uria... Albizuri. Osondo. Zeta? Zuek ere askatzeko aukera? Bai? Aurrera ingo dugu. Nola du izena irudiko pertsonaiak? Transformers Z, Ashler Z, Ubertron Z edo Mazinger Z? Mazinger Z. Oso ondo. Guk ez du harrapatu daudenaren, ez da? Ikusita... Ez, baina gurasuk esan da. Ja, bueno, guk. Belaunaldi berekoak baginago ere. Ez, ilaskik esan da, gupai. Mazinger Z. Zera garria. Zatu nahi? Beste bat igual. Beste bat igual. Nola esaten dute birrindu, txikitu, aginadan? Ultzatu, barrastu, ziplatu, likatu... Ziplatu. Erto zuek. Ziplatzen ari zarete, Uste dugunaren kontra, azkarri biltzaren komeriak... Azken galdera bat aukagu adidanok. Zereginak bete. Beste bat igual. Azkena. Nor irudikatzen du bustoak? Fernando Amezketarra, Txirrita, Lazkao Txiki edo Eltzekondo? Fernando Amezketarra. Fernando. Oso ondo. Bota, jarekain. Ese hoiekin? Presaka dabilenak. Mantxo egin behar gauzak. Bien artean. Pabiontzat komodina, oso ondo! Eta zuek, Markagailuak onela ditugu 350 puntu. Nereak eta Mikelek, Markel Ander, 350. Eta komodina, 620 eta 2 komodin, jarek eta kainek. Sare barik gaur, Nerea eta Mikel. Zein da zuzena lehenengo errondan adi guztiok, emakumeek zuzendu dituzte. Barbie, Crepúsculo, Kung Fu Panda 2, Lost in Translation, Pianoa, Her, Erlauntza, Troia, Sukalde kontuak, Saltburn, Amadeus. Barbie. Greta Gerwig, zuzendaria. Erlauntza. Mireia Gabilondo. Jarekain. Her. Spike Jonze, zuzendaria, gizonezkoa. Nerea Mikel. Kung Fu Panda 2. Jennifer Duke, zuzendua. Markel Ander. Lost in Translation. Sofia Coppola. Nerea Mikel. Sukalde kontuak. Bestea goenagak. Markel eta Ander. Zinegile bat tartean hemen. Piano. Jane Campionek. Nerea eta Mikel. Amadeus. Milos Formanen lana da. Markel eta Ander. Bakarrik geratu zarete. Komodina daukazue, baina bi erantzun. Hala ere, nahi basu erabili eta aukerak gutxitu. Zebek ikusi, Markel, Ander. Bat okerra da. Crepúsculo. Catherine Herdwickek zuzendua. Da, komodina. Bai, aukeran. Saltburn, Emerald Fenalek. Ondo puntu. Urrezko puntuak. Hala ere, komodina erabili daiteke eta gero planto egin, Markel, Ander, bigarren errondan jakin nahi duguna da, Suitzan daude. Lucerna, Zurich, Basilea, Geneva, Traum, Snubitez, Berna, Zun, Espavento, Zermatt, Koira. Berna. Hiriburua. Zurich. Hiririk handiena hau.
Basilea. Rin ibaiaren ertzean. Geneva. Garrantzitsu hau ere. Komodina. Bitik bat erabili. Tun. Nerea eta Mikel. Luzerna. Izen bereko lakua du. Markel eta Ander. Tripletzu, Hiru ez zuzenak, bi zuzenak dira. Traum. Alemanieraz, ametsa esan nahi du horrek. Bai, akarro izen. Jaretekain. Zermat. Oso ondo. Nerea eta Mikel taula osatzeko aukera. Espavento. Sustoa da hori italieraz. Jaretekain. Komodina. Komodina erabiltzeko momentu ezin hobea. Eta komodinak koira agertu du. Eula berroita hartzen du. Hirugarren errondara goaz eta Jaretekain zeu ikasiko zarete erantzuten. Lautelatu abestian agertzen dira. Kolorea, aske, kea, kanta, bufanda, plaza, ilargia, gaua, diru, piano, Maria Solt. Maria Solt. Benitoren Maria Solt. Bufanda. Zure bufanda txuria. Ilargia. Ilargia erdian. Ondo, eta zu. Bikain. Kea. Zure kezku eta. Plaza. Ba ez, eta agertzen. Beste abesti bat izango da hori. Kolorea. Zure koloreak entzen dute. Jarekain. Kanta. Kanta eginazu. Benitoren Maria Solt. Piano. Piano baten soinuaz. Diru. Diru gabe baina. Bai? Bai, bai! Markagailuak Nerea eta Mikel. Ez da sorterik egon, 350 520 Markel eta Ander. 920 Jarok eta Kainez. Biluzeko plazara etorri ginen. Plazatik etxera. 3. saioan, Nerea Mikel. Zer? Aspabentoa gurea. Bai, ez da, susto txiki bat hartu dugu. Bai, dirurik ez, baina kontuz, zuek bai, eh? Piskat bai. 175 euro irabazi ditugu. 3 saiotan, ondo dago, Nerea. Ba, zerbait bai. Hau beldur dira berriako erredakziora bueltatuta uxuerekin. Zer moduz? Bueno... Uxu irabazteik ez dago. Bakoitzak jartzen ditu langa galduen lekuan, baina oso fin aritu zarete benetan, 3 saio hauetan. Lehiakide oso onak, sortea bai ikusten da hemen, behar da laurrera egiteko. Uxuek izan zuen pila bat, Errelego hartuko duen beste bikoteri bada berrian? Lortuko dugu beste bat. Bai, ez da? Bai. Dato zela, Plazerra baita zuekin aritzea. Hau bikote, zerek asko! Zotera noa, tetxera bidalita, zutunik, Markel eta Ander, sendo. Arrokeriari gabe, Itxiki. Bai, ez da? Pauso. Baina amuletoak hortxe darrai, zorte hona ematen jarraitzen baitu. Jarekain, ondo, Itzel, bai. Bai, ez da? Itzel, aurpegia aldatua, Horlaxe iritsi gara apal, puntu mordo bat irabazita. Behon dizuela, orain zer? Hombe, segi hortxe. Sokatira dator, Bai. Eutxi sokari erantzuten lehenak, hori bai, bermiotarrak. Bai. Hartu lekua, sokatira aragoaz. Denbora. Zein kontinentetan dago Jutlandia penintxula? Asia. Europan, ze esan nahi du P bat daraman trafikoko seinale karratu urdinak? Aparkamientua. Bai. Zein herrialdetatik lortu zuen independentzia Jamaikak 1972an? Ingalaterra. Bai, ondo.
Zenbat pedal ditu ohiko bizikleta batek? Bi. Nola du izena Mikel Aiestaran kide den kazetari independenteen aldizkariak? Paso. Postu bikoitza. Beisbolean, zerekin ematen zaio pilotari? Batearekin. Ze euskal egunkari dauka egoitza Andoaingo Martin Ugalde kulturparkean? Berriak. Zenbat gurpil ditu lera batek? 0. Zein lurraldetan dago Helduain? Gipuzkoan. Zein da pailazo hitzean alfabetoko azken hizkia? Z. Bai. Italiako zen mendilerrotan bizi zen Marko? Abruzzo. Apeninotan, ze hilabetetan egiten da Bilboko aste nagusia? Abuztuan. Zen. Zein modalitatetan jokatu izan du Erik Irastortza pilotariak? Aurrelari. Zesta puntan. Zein hiritan dago Metropolitan Museoa? Washington. New Yorken, 1989ko ze hilabetetan erori zen Berlingo harresia? Uztaie. Azaroan, errenarekin batera zein da txalaparta jotzeko beste kolpea? Taka. Jakuna, non sartutza zeramatzan txanogorritxok amonarentzako opilak? Otsaran. Bai! Opa! Ze herritan ireki zuen Seaskak lehenengo kolegioa? Ziburun. Kanbon, zein arte disiplinatan aritzen da Montxo Armendariz? Antzerkia. Zinean, zein da Mexikoko hizkuntza ofiziala? Gaztelania. Zuzen. Nork zuzendu zuen 16garrenean Aidanez filma? Paso. Handu lertxundik, zein elementu kimikoren ikurra da? Fe. Ferrioa. Burdina. Nork idatzi du Itzalen Dama eta Patxi Bakailu liburua? Errapatu gaitu Presa. Ez que Ferrio. Beti perlatxoren bat uzen du Markelek sogatiran, Hola. Virologia da, medikua, begietan aritzen dena. Ondo. Zirkue. Markel eta Ander, bat, 2, 3 nabe, bai? Ia ba. Finali momentuz ez, zein 2. Programan zeuen zain, bai. Topasuek! Topasuek! Bigazte, formal, dotore, ikasle fin, seguru, jare ekain. Gaur iritsi gara, lur hartu dugu, Istanbuldi batek, Taiwandik besteak, eta lur ondo hartu ere. Oso ondo, retxardana zeuen zat, ze programa. Oso ondo. Ja txalo ez gain, zaku ere irabaziko bagenu. Txaloak adina diru ez gehiago dago, Erne. Gaur jokoan, 1.000 eta 25 euro. Eta txalo gehiago, Eta gehiago datoz orain. Txingudi institutotik. Aupa! Irundik, apazuek! Jaretekain, esan dugu, ikasketak direla eta herrialde ezberdinetan egon zarete. Museo salita bazari, Zinot, herrialde baten egon eta gauzatxuek eta ikusi eta... Bai, ondo. Kuriosoa gara. Erto. Museo batera eramango zaituztet. Vale. Guggenheim museora, Jarekain, sorte honon, etxeko ere deialdi egin adi gurekin bat egiteko, eta Guggenheim museoa dute edo izan dute denbora. Bilbon. Las Vegas. New Delhi. Lens. Helsinki. Berlín. Abu Dhabi. Vilnius. Tokio. Venecia. New York. Egiaztatu egingo dugu. 11koa kokatuta. Bi akats bakarrik. €1.000. Miluzeko zakuan. Bitik laura igo gara.
Bi akats. Bi akats. Es esto que tú hablabas de Las Vegas. A ver, está. Un segundo. Dale al dato. Encerrado que había. Hazle 2 segundos. Yo qué sé, eso. Ah, mierda. Jaretekain, urrezko galdera. Louvre museoa dute bik, denbora. Guggenheimi buruz galdetzen egon gara, Louvre orain. Louvre museoa dute bik. Zeintzuk? 10 segundo. 6 segundo. Dale. Jarekain urduritasun, oiek? Bai. Zemoduz? Bueno, batzuk bai baina beste asko. Batzutan zalantzape, bai. Bai, oso zalantza, asko, igual. Ez eskoremuan jarri dugu Lens, Helsinki, Abu Dhabi, Vilnius eta Tokio. Bai? Lensen, Frantzia iparraldean ez dago, Guggenheimik. Helsinkin ezetza eman zion udalak bozketa bidez proiektuari, Abu Dhabin bada asmoa, baina momentuz ez da gauzatu, Vilniusen ere bertan behera utzi zuten proiektua, eta aldi baterako asmoa izan arren Tokion ere, ez, gauzatu gabea. Bilbon badago, bai? Bilboko Guggenheim, alegia. New Yorken badago, bai? Manhattan auzoan egun. Eta Venezian badago, bai? 1980an irekia. Jaretekain oso ondo. 200 euro. Berlinera goaz. Baiezko eremuan zuzena da? Izan zuen, bai. 1987tik 2013 bitartean. Jaretekain. Miluzera iritsi, 1.000 euroko zaku baten aurrean. Jarri, eta esan, esate baterako, Las Vegas dantzan ibilita gero, baiezko eremuan kokatuta, Guggenheim museoa dagoela, Las Vegasen, zuzena da? Las Vegaseko The Venetian Resort Hotel Casinoan egon zen 2001-2008 urte bitartean. Jaretekain, Sakurako pausua bikoitza izaten da, 11 osatu behar da, eta gero urrezko galderari ere. Noski, duen balio ematen diegu, 11 osatzeko pausu bat. Azken segunduan aldatu duzuen New Delhi lekutik. Baiezko eremuan utzi dugu, zuzena da? Azken segunduan aldatu dugu. Ez dago Guggenheim museorik Indian. Momentu batean 11 osorik egon da, Azken segunduan aldatu duzuen New Delhi. Oso ariketa honegin da, Jarekain? Oso ondo, Momentuz, 250 euro. Ondo merezita eta ondo irabazita, 1.000 euro eskuratzeko aukera. Urrezko galderara goaz. Louvre museoa. Zeinek du Louvre museo hauetatik? Lens, aukeren artean, bai? 2012an zabaldua, Louvre Frantzia erdigunetik atera asmoz. Ze ondo. Bai, arretxute goz. Esango nuke denporak harrapatu gaitula. Zalantzan egon zarete, eztabaidan egon zarete. Bai, hor New Delhi faiegu, baina beste asko, beste guz jakin eta ondoen guz, así que, bueno, posioz. Louvre museoa dute bik, galdetu dugu. Lens, bada? Venezia bada 1.000 euro jokoan? Jarekain? Abu Dhabi, entzutezan hor, aukeren artien beba.
Big Time. Gaur bertan iritsita, 250 euro irabazi dugu. Eta Miluzeko museoak 2 pieza berri irabazi ditu, Ondo? Etxeko, eskerrik asko.